Beraz gara, kaleko azpadi solidarioak, eta egunero kalean dagoen jendeari afari bero bat eskaintzen diegun Donostiako talde herritar bat gara. Ekimena hasitzen 2020ko azaroan, Konstituzio plazako alkupetan do egiten zuten ba, pertsona batzuei, bizilagun batzu antolatu zirelako afari bero bat emateko. Ez da bakarrik sukaldatzea. Eraman behar da, mai, hartu behar da ogia. Gauza asko daude egiteko, orduan da jendia, ba beti behar da, ez? Kasen helburua da, kalegoeran dagoen pertsonei, egunero afari bero bat eskaintzea. Donostin ez daude hainbeste rekurtso, eta azkenan ba, guk eskaintzen dugun otordu hau da, askok jaten duten plater bakarra. Iristen doazen ginean, zenbaki bat ematen diegu eta gero pues, ordenean pasatzen joaten dira eta ia guzti hartzen dute. Uste dugu ez dela gure lana horrelako baliabideak eskaintzea, azken finean guk gure bihotzonez egiten dugu eta beharra baldin badago jarraituko dugu hemen, baina uste dugu beste norbaitek hartu behar duela ardura hori. Koordinazio taldera iritsi zitzaigunean berria, ez, ba azkenan pirateko aukeratu gintuztela, izan zen kriston txutea, kriston ilusioa egin zegoen, eta denako sopoztu jarri ginen, eta azken zinean uste dugu ba, guk egiten dugun lana gehiago bizibilizatu behar dela, voluntario gehiago behar ditugula, eta azken zinean iruditzen zitzaigun ba, oso aukera polita ba, gure lana erakusteko eta aldi berean ba, jendea animatzeko.